Orain dela 2 urte hasi ginen honekin, eta gezurra dirudi, denbora asko da, pentsa dezake ez, irakurleak edo pentsa dezake denbora asko dela, baina importantea izan da guretzat aldaketa guztia jende guztiaren artean egitea. Hasi ginen hasieran pixka interesa zeukan jende, kazetariak, arduradun diferenteak, talde ezberdinetan batu genituen, eta pixkat hasi ginen lantzen zerotik hasiko bagina ze egunkari egingo genukeen, ez? Argi dagoena da, gaur egun digitalea urratsa handia egin behar genula, eta pixka bat hasi ginen hortik diseinatzen, gu geu, nolakoa, gazteak erakartzeko egunkari bat, pixka bat horra hasi ginen olako gogoeta bat egiten da, gogoeta hori oso luze izan da, gero teknikoki eta hor bide paralelo bat egin genuen, ez? Lehenengo aldia da kanpoko bi enpresarekin egin dugula lan, baina argi geneukan kanpokoa bai, baina barruko eskakizunei erantzungo zion gauza bat egitea. Bai, nik uste bestalde digitalizazioan berriaren jaiotzatik egon da berria lehen infozana, orain .eus, jungea pixkanak aurratxak egiten, ez? Hasieran zan, gure edukiak bolkatzen zian webgune bat, pixkanaka online lan egiten hasi izana, baina bai ikusten genuen, daia urte batzuk, aurretik ere ikusten genuen, gero eta gehiago izan behar du online. Papera ahaztu gabe, gure arpidedunak eta gure babesle, gure bizitzeko gasolina ematen diguten horiek paperean ere daude eta paperean daude asko, baina webgunetik tira bartzitzaiola, ez da pixkat horri erantzutera joan hontan, ez da pixka bat urteetan egin dugu bide horren... Zerotik egunera, adibidez hasi ginen pandemia garaian gaina, pandemia hasi aurreko garaian hasi ginen digitalea, jendea digitalean idatzi behar zula, eta horre aldaketa, baina orain bai da aldaketa erabatekoa. Sarean lehenengo lan egitea, iretxigia sarean lehenengo lan egitera. Ite genuen sarean bai, baina ite genuen lanak asko bikoiztu. Sarean bersio bat, paperian beste bat, horrek sortzen zuen kazetariengan lana, baina euskera taldearengan zuzentzerakoan lana, edo etzan ondo, sarekoa etzan ondo zuzentzen, orain bai indegun jauzia da sarean. Sarean lan egiten dago, gero paperean sartzen dugu sareko hori. Jauzi potentena nik uste tontan eman dugula. Batetik, webunean kontuatzen ginen behanduegi reakzionatzen genula. Nolabait dinamikak aldatu diala, papera behanduago dijoa, ez? Eta orduan, lanerako txandak behanduago zijoaztin, orduan esan genuen, guazen jartzea goizean, ze goizean da gehien irakurtzen da, gero piko bat dago atxalen, gauean, baina batez ere goizean orduan indeguna da, horrek ekarri du lan sistema guztia aldatzea eta aurreratzea. Eta jende berdina daukagu, orain prozesu honetan ez gaude gehiago, orduan aurreratu behar balin badugu dena, bukaera ere aurreratu behar dugu. Orduan alde hortatik askoz lehenago hasten gara lanian, eta gero askoz lehenago bukatzen dugu. Bizimodu aldetik eta pixka bat hobetu zaio alde hortatik gero, esan dugu, olako aldaketa handia egin dugunez, saiatu gara lan baldintzak ere hobetzen, eta lan baldintzak gaur egun diru aldetik ezin dianez gehitu, momentuz, espero dugu, egunen batian bai, baina momentuz ez, baina ez dugu, baina lan baldintzak ez da dirua bakarrik. Goazen gutxitza jornada ez, eta egin dugun saiak ere izan da 7 ordutarako bat egitea, eta ordu gehiago sartu behar dianean, batzutan hala eskatzen du, ez? Gure ofizioak, kompensazio naturalen bidez egitea, horra ariketa hortan egea, eta nik uste momentuan gerturatzen egala 7 ordutako lanetara. Horrek zesan nahi du, balantxeandak egin ditugu, goizekoak, atxaldekoak, herrikoak, batez ere aktualidadeari begirako prozesu guztia aldatu dugu, eta sailak adibidez arian deitzen diogun aurreko informazioko sailari eman diogu osotasun bat, eta hor txanda sistema bat, eta komplikatu da momentu batzutan, eta batez ere komplikatu da diseinatzen gure aldetik eta jendeak ulertzen eta hori izan da, baina orain martxan dago eta jendea orokorrean oso pozik dago. Eta gero da beste elementua da, lehen webgunea zuzentzen zen albalin bazan. Oain jarri dugunez prozesuaren hasieran webgunera dijoana zuzenduta dago, editatuta dago, eta horrek ere edukietan, kalitatean sekulako urratsa ematen lagundugu. Egia da,
gaurkotasunaz eguneko gaiak dienak, gure produkzio propioa paperean egiten da, paperean da webgunean aldi berian argitaratzen da, baina eguneko gauzak webgunean lehenago dijoaz. Eta hor, gutxiago, lehen igual gehiago buelta mata zitzaion papereko bertsioaren gehiago egiten dugu, bolkatu bat. Alegia, webgunean dagoenera paperera pasa, egokitu eta aurrea. Baina bai iriman digula horrek, jende kopuru berdinakin, webgunean beste kalitate bat eskaintzera, beste eduki landuagoa, buelta bat gehiago ematea webgunean, eta hori izan guk geneukan helburu nagusietako bat. Bueno, gero eduki batzuk horretzen ditugu paperako ulertzen dugulako, papereko irakurlea, oraindik ere papereko irakurlea dela, eta hori ez dela deskuidatu behar, eta gainera egin egunean aldaketa hau, diseinu aldaketa bietara egin dugu, ez? Eta digitalean ikusten duguna edo visualizatzen duguna, paperean ere, ez, nabaritzen da, hutsune gehiago, argazki handiagoak, kolorea, zaindu nahi izan dugu ere hori. Lehen dena zanpresa askoa, eta ez, gainera pentsatzen dugu jendea webgunean sartzen dela etengabe eta ez da hola. Orduan, bai zerbait gertatzen denean hor egon behar dela, hor egon behar da, eta hor bai nik uste dut gainera jende gehiago gaude pixka bat horri begira, sareari begira. Egun osoan gehiago repartituta daukagu, igual lehen goizian gutxi batzuk zeuden, orduan goizian zerbait pasatzen bazan, askotan eskuri gabe aurkitzen ginen, bi talde bezala inditugu, ez? Orduan goizian duzkagu laukazatariko talde bat eta txaldean beste lauko bat, berez libre. Gertatzen denari erantzuteko. Bai, dauzkate beraien lanat, bakoitzak edukiko du bere reportajea, bere elkarrizketa, baina daude pixka bat datorrenari. Bai, zerbait pasatzen da, esatu, hartu zazu hau, zer lehen zan, ezin dut, zer nahin ez prestatzen hau, zan lehentasuna bestea zan, orain ez. Orduan, daukago liberazio bat, ez da para emindik inoaz, azkenean ez dakago inor libratzeko modurik, tamalez, pixka lasaiago hartzea gustatuko litzaiguke, baina bai, eta libre da datorrenari erantzuteko. Gertatzen bada, lau horiek dauzkazu du, izaten dira bat mundukoa bat, ekonomiakoa, pixka bat, aldala, hori batez ere aurreko, periodikaren aurreko partean. Irakurketa oroar oso positiboa izan da, bai. Feedback ona da. Bai, ez dakagu inkesta bat egin da oraindik, baina bai, mezuak bialdu dizkigute, eta oso, edo ni ekitaldira joan da, jendeak oso ondo hartu du. Igual egongo da baten bat, ezkenen gusto kontua da, eta subjetiboa da, orduan nengo da baten bat, esan nahi lengua gustatzen zitzen. Bai. Webunean adibidez oso nabarmena da ze jauzi eman dan. Lehen 6 eduki geneuzkan, horrek suposatzen zigun gaina bastanteko korse estua. 6 gai bakarri nabarmendu genitzaken, eta guk normalean 6 gai baino gehiago dauzkagu nabarmentzeko modukoak. Orduan geneukan oso traje estua, eta neurrirako traje bat indigute. Erakutsi dezakeguna benetan egiten dugun guztia hobeto, eta hor nabarmena da paperian, nik uste ere nabarmena dela aldea, baina hor bai igual, ze paperean egia da egin duguna da, egiten genuen horri jantzi politiago, modernogo bat josi diogu, baina edukia bea da. Guri aholkulari kanpotik esaten ziguten hasieran papera oso ondo egiten genekila, baina webgunean hor hankamoz gelditzen ginela, ez? Eta dia aholkulari, azkenen hortan daudenak, eta zuek paperen eskeia urrats askoz handiago ezin duzu egin. Bai, diseinu aldetik, baina bestela ez, hori ondo egiten dakizu, egiten ikasi behar zutena da bestea. Eta hortan jarri ditugu indarra. Makinaria dena, barruko tripa guztiak aldatu ditugu. Orduan gelditzen dira oraindik fleko batzuk, eta gainera ona daukaguna da, azkenean mantenu bat ere badaukagula haiekin, eta edozer gauza berria sortuko balitzaigu aukera daukagula aldatzeko. Gugunek daukan interesgarriena hori da, mateitu aukera pilo bat, oraindik ez ditugunak aztertu, baina beti aztertzeko daudenak eta egiteko aukera daukagunak, orduan horreten gabe aigea. Adibidez, dugun ataletan entzun berrian, eta hor badauzkago gauza batzuk txukuntzeko egindik, eta horretan aigea. Berrikuntza horretan, oraindik ere gehiago, ungo da berritzen, etengabe, eta horrek ere aukera asko bat dizkigu. Kataluniako enpresa bada, eta arekin lankidetza iraunkor, egin digute proiektua, baina gero lankidetza iraunkor bat geldituko zaigu. Beraiek beste bezero batentzako egin dituzten berrikuntzak eskainiko zigute, guk eskatzen dieguna egiten saiatu daitezke momentu batean. Orduan, eta aparte egin nahi genuen guztia guandik ez da egin da. Ez. Tamalez gozatxoak. Aldaketa oso handi izan da.
eta sistema operatibo guzti aldatu dugu, ordenagailu guztietan aldatu dugu, guain odeian lan egiten dugu. Bueno, hau izan da, lehenengo hastia izan zen inpernu bat. Gaina, Desastre. jendea beha baita, oso gaizki, izatek nun bu, hemendik ez gira unikateako. Baina, aste bete. Bigarren zen hobeto, hirugarren ja, eta orain ja nik uste jendea dagoela, aurretik baino askoz pozikago. Biok izan gara bekadunak, biok pasagea ez dakize masailetatik, biok jungea pixkanaka, eta gu gero Martxelok bai markatu du garai bat, Martxelo oso importante izan da egunkarian eta berrian, ez? Baina pixkanaka zuzendaritza ez da izen batekin aldatu edo pixkanaka egin ditugu aldaketa horiek eta orain adibidez askoz emakume gehiago gaude gizonak baino eta horrek ekarri du, beste garai batzutan gaude eta ekarri du nolabait lana ardura kolektibizatze bat esango nuke. Eta, nik zuzendaria naiz, baina nik zuzendari horre, eta editoreak, nik esango nuke gehiago dela, ez dela buru bat, ez? Baizik eta taldeko lan badala eta horrek ekarri ditu aldaketa batzuk, nik uste gauza batzutan bintzat honea ekarri ditula, eta batez ere, nik esango nuke, markatuko nuke gu hori, ibili gara lasai guztietan, eta badakigula jendearen funtzionamendu nola da, zaintza ere, pixka bat horre erdigunean jarri dugu, eta nik uste hori oso importantea da, eta jendeak asko baloratzen dula. Gero kanpoan lan egin behar da, hori gula ba, baina barruan nik uste importantea dela, hori, jendeakin bate egotea, eta egiten ditugun gauza guztiak, bereiekin eta denak batea egitea, eta ez, hau hola da, beste hola da. Pentsatzen dut, leku guztietan ariketa beretsua edo bertsua egiten nahiko diela, baina nik uste dut guk aldaketa handia egin dugula eta asmatzen nahi gehala. Bai, egia da ez dela emagoia iristearekin, gu azkenen aurreko 5 urteetan ere zuzendaritzan egon naiz ni, aurreko 10 urteetan ere redakzioko zuzendaritzan gauza batzuk pixkanaka aldatzen jungea, eta etxe mailan ere ari gara. Prozesu feminismoa jarri dugu gure balioetan ardatz bezala, eta horrek badauka bai gure edukietan, baina baita ere gure lan egiteko moduan eragin bat. Eta protokoloak dauzkagu, gero berdintasun talde bat daukagu, ez, pixka bate. Horrek pixkanaka aldatu du, ere gure lan egiteko modua ja urte batzutan. Egia da, berriaren hasieran eta ja egunkarira joten bagea, sailetako koordinatzaile guztiak zian gizon, gauza horiek pixkanaka aldatzen dira, eta horrekin batea, kontzientziatze bat ere badago, lana importantea da, baina bizitzak ere hor daude. Eta gauza asko dazkagu oraindik egiteko, baina nik uste ilusio hori badaukagula, ikusten dugu emaitzak ematen ditula. Kazetaritzaren etorkizuna oso arriskoan dagoela, eta egoera ez dela bat ere erreixa eta nahiko txarra dela esango nuke, batez ere informazioa kudeatzeko orduan dauzkagun hemendik eta handik eta datozkigun berri faltsuak diela edo ez, eta denok, momentu honetan denok pentsatzen dugu kazetariak gehala. Sare sozialetan esatezu ez da gizar eta albistea, ez da hola. Eta egoera txarra da, baina nik uste erronkak handiak diala, eta inoiz baino beharrezkoagoa da iruditzen zait kazetaritza. Momentu honetan benetakoa eta sinesgarri egitea. Hor, bai gu, bai zuek, tokikoak, nazionalak, kazetaritza egiten dugun guztiak oso importanteak gehala, eta sinesgarritasun hori lortu behar dugula. Zerbait pasatzen da norbaitek esaten dut zerbait sare sozialetan, eta jendeak eukitzea helduleku bat, esateko ez berriera joango naiz, edo joango naiz ez dakit nungo tokiko komunikabidea kontrastatzea benetakoa dan edo ez. Eta nik uste hori egin behar dugula, eta jarraitu behar dugula hori egiten, eta esango nuke inoiz baino importanteagoa da gainera. Nik uste momentu honetan komunikabide bezala ezautu ditugun, prentsa, irrati, telebista eta barrak, daukagula erronka bat, gure etorkizunan nun daun asmatu egin behar daun, hori batetik. Papera bere gainin bera dihoa, telebista ikusteko modua aldatu da, irratiak horre usten dio, baina ikusiko du, zegoen podcastak eta daude, beste ere. Kontsumo moduak aldatu egin, eta hor kokatzea da gauza bat, eta gero beste gauza bada, magoiak da, guk eutxi behar diogula gure sinesgarritasunari, izan behar dugula referentziazkoak. Eta hor,
aberrundik ateratzen duzun dirua bizirauteko. Hor dauzkagu 3 erronka nagusiak. Eta uste dut, euskarazko medioak batian edo bestian izan, segurazki erronka berdinetan gaudela. Referentzialtasunari eutxi, nun kokatu mundu hontan, eta gero iraun. Iraun da ondo. Karo, bai, Osasuntsu. Iraun baldintza duinetan, eta hor daukagu zailtasun handiena. Niretzat tokikoak oso importanteak dira, eta gainera jendeak referentzia handia izugarria dauka tokikoetan, eta ez ere esanik ez zuena, mirestekoa da, zaudetelako pixka bat basamortu batian, eta batzutan olako egoeretan lan egitea oso zaila iruditzen zait, guri gertatzen zaigu, eta gainera sufritu egiten da olakotan, baina gero emaitzak ere erakusten du, merezi dula. Eta nik behintzat tokikoak ezinbestekoak iruditzen zaizkit, eta tokikoen arteko harremana lantzea ere bai. Eta gurekin batea, esan, eta azkenean komunitate txikia geha. Eta hor egiten nahi dira lanak, batak eta besteakin, baina oso importante iruditzen zait euskara oinarri daukagun bertako komunikabideak eta guk, elkarlan hori egitea, eta zorionak zuei egiten dezuten lanagatik benetan. Bai, Amagoi eta bai, ibiligea Gipuzkoako hitzan, egon geha hitzetako koordinazioan, lankidetzan egon geha eskualdetako hitzetakoekin, da gira. Informazioaren lehenengo koska zuena da. Bertako informazio bertara jasotzen dezutenak eta lehen eskutik jasotzen dezutenak. Orduan, informazio horren balioa oso handia da. Eta nik Tolosarra naiz, eta Hiruran bizi naiz barkatu, Tolosaldeko konversazioetan, atarian ikusi dut, atariak ez dakiz, azkenean referentzialtasun hori bada. Segurazki zuek zailtasun handiagoekin Tolosaldeak beste euskaldun kopuru badakalako, baina lortzen da txikitik referentzialtasun handia ukitzea, eta nik uste dut hori dela tokikoen balio handiena.